nagusi, nolabaiteko kontaketa poliziakoa balira bezala, eta beste batzutan gehiago dira edo fantasiazkoak, politikoagoak, baina hori hobeto ikusiko dugu banamana liburuak espatzen. Lehenengo hasiko gara nire ezkerrean dagoen liburu honetatik Moradero du izena, eta egileak Guskin denez. Horako izen batekin, eta ezer jakin gabe, batek utxalezake zein dutera Guskin denez, eta hau da, eskuinean dauradan gizon hau da Guskin denez, Lazkautarra sortzez, Euskal Herrian, Gipuzkoan beste zenbait lekutan hasi dana, baina gaur egun Estatu Batuetan bizi dena, uste Etxepare Institutuaren lektore postu egitako batean, ez, oker nabil, hango unibertsitate baten irakasle bai behitzat, ez da? Eta, euskera irakasten duzuan? Ez duz, euskera egin ez duz zer gaizki zeratu. Bueno, dara berak esplikatuko dugu hobeto zuen galderari baldin badaukazu zer egiten duen zehazki Estatu Batuetan. Eta, baina nik guain nahi nuke aipatu zer den Moradero. Moradero da, aur literaturako kontakizun xarmant bat, hola hitz batean definitutako badu halako libura puntu bat, eta kontatzen du postari baten misteria. Postari bat bidaltzen dute herri urrun batera, eta urruna izateaz gain berezia da, han denbora beste modu batean doalako. Eta Gus Jimenezten lehenbiziko libura da, nigra direla, eta oper bat izango da, zituko da. Eta, bueno, iritsi zitzaigunean originala, asko gustatu zitzaigun lehenengo momentutik, eta pospozik atera dugu. Eta espero dut noski ez izatea Gus Jimenezen azken liburua, eta lehena eta beste askoren arteko karteria. Gus, zurea da hitza, ez dizuet esan, berak arbituko dizuet behar bada, etorri berria da Atlantikoaren beste aldetik, lo gutxi egita, baina nik pixko sumatzen dut eta pentsatzen dut kontatuko dugu zer. Zurea da hitza. Bueno, ezagun asko dago.